Bueno, egun on guztioi, mila esker hemen egoteagatik gaur. 2020garren ekitaldiari dagokion memoria aurkeztera gatoz, Gari Agote, zuzendaria eta ni neu. Eta, bueno, evidentea da, nik uste dut behin baino gehiagotan esan dugu, baina 2020, hogeigarren urtea eta memoria, gizarte zerbitzuen, departamentuaren memoria aurkezten dugunean, hasi behar dugu esaten, obvioa dana, oso urte berezia izan dala, oso urte gogorra, eta nik hasi nahi dut eskerrak ematen. Hasi nahi dut lehenik eta behin, nere lankideak dian, gainerako zinegotzi ordezko guztiei, euki ditugun erronka hauetan beti zerbait eskatu dugunean hantxe egon direlako, jakina eskerrak, Haziendako zinegotziari ere eta nola ez alkateari, haren babesa eta konfiantza sumatu dugulako oso une, berriz esango dut, gogorretan, eta guretzako ez da egon inolako mugarik, oso beti sentitu dugu babesa, eta nola ez eskerrak, baina bueno, ja ez daukat hitzik, gizarte zerbitzuetako departamentua osatzen duen lantalde osoari. 116 langileei, beraiek gabe ezer ezin izango genulako egin. Eman dute zeukaten guztia eta gehiago, nik banekin Donostiak zeukala lujozko ekipo bat, baina orain batez ere konfinamendu garaian esentzialak izan ziran, dana eman dute. Eta horri esker, pertsona batzuk, pertsona askok, orain emango ditu datuak, errezago izan dute aurrera ateratzea. Ze datuei begiratzen badiegu, pasadan urtean 2020an, hain zuzen ere, 16.084 familia atenditu genituen gizarte zerbitzuetan, Donostiako gizarte zerbitzuetan. Hau da, ehuneko aurreko 2019an, baina, 7,31 gehiago, ehunekotan hori izan da. Eta familia hauetatik guztietatik 3.940 lehendabiziko aldiz, jo zuten, gizarte zerbitzugune batera. Eta hau ere igoera da, urtero egoten da familia berri kopuru bat, baina ehuneko biko igoera suposatzen du. Begiratzen badugu zenbat rekurso tramitatu zian berriz, ikusiko dugu rekurso edo zerbitzuen tramitazioan jaitsiera egon dala. 17.174 rekurso edo zerbitzu edo diru laguntza edo dena delakoak tramitatu ziren, eta hori da ehuneko zortziko behera da, beheraka da. Zergatik? Bueno, badakizue zenbait hilabetetan foru aldundiarenak diren bai erresidentzietara sarrera, bai eguneko zentroetara, bai balorazioak ere, egon zian, edo egin gabe, ezin ziran egin, edo bestela askoz gutxiago egiten ziren. Eta egia da, gizarte zerbitzuetan, oinarrizko gizarte zerbitzuetan, gehien, gehien, gehien tramitatzen diren errekursoek zerikusia dute hirugarren adinarekin. Orduan egoerak berak ekarri du rekursotan, ez familia kopurutan, berriz esango dut, rekursoetan, tramitatutako rekursoetan berriz esango dut beherakada txiki hau. Aldiz, begiratzen badugu, gizarteratzeko diru laguntzai begiratzen badiegu, ikusiko dugu AES, bakizue, Ayudas de Emergencia Social direlako horiek, Donostian, bueno, badakizue direla Eusko Jaurlaritzak ematen ditun diru laguntzak, baina udalek tramitatzen dituzte, hori bat, eta bi, betidanik, eta udal gobernu honen konpromisoa da, AESA kobratzeko baldintzak betetzen dituzten guztiek AESA jasotzea. Eta horrek ekartzen du urtero urtero udalak ere poltsa hori, diru poltsa hori osatzea, bai? Orduan berriz, kopurutara etorrita, 3.008 familia, hau da, 2019an baina ehuneko hogei gehiagok jaso zituzten AESak. Denera izan zan 3,2 milioi euro. Familia hauentzako. Igoera aurreko urtearekin alderatuta garrantzitsua, 31%ko igoera, eta pixka bat, ez dut zifrarik emango, bakarrik portzentaitan, 42%, kasi, 42, bai, izan zan etxe bizitzarako, etxe bizitzako gastuetarako, energiako gastuetarako 30% inguru, eta elikadurarako, pues, 12%. Hau importantea da, ze orain arte, 2020tik aurrera, ze 2021ean ere eman dezakegu eta ematen ari gera dirua, 2019, 2020 urte arte AESak ez zian ematen elikadurarako. Kontzeptu horretan ez zian ematen, baina pasadan urtean aldiz bai. Eta badaude beste diru laguntza batzuk, behar ekonomikoa dituzten pertsona edo familientzako, APTC deitzen ditugunak, dira diru laguntza, munizipalak, udalarenak, eta, horiek 812 familiari edo unidade konbentzialari, guk unidad convivencial erabiltzen dugu. Hau da, pasadan 2019an baino 28% gehiago. Eta kopuruan ere, kasi 700.000 euro, igoera 29koa izan da. Eta hemen ere ikusi genuen kontzeptu garrantzitsuena etxe bizitza izan zala. Etxe bizitzako gastuei aurre egiteko, diru laguntza hauen 44 izan zan, eta energia edo indarra, argia edo bestelako beharretarako ere, 32,35. Beti esaten da, AS-etara bueltatuko naiz, A S-ak jasotzen dituzten gehienak emakumezkoak dira, eta adin tarterik importantena, hain zuzen ere 45, 75 urteko adin tarte hori. Hartzen badugu, 25etik 75 tartea, hor izan ziran A S-en 65a. Osea, que ikusi da, aurreko urtekin alderatuta, A S-a kobratu dutela jende gazteagoa aurreko urtetan baino. Eta horrek nik uste dut, egiaztatzen duela edo pixka bat gure susmo bat. Badakizue, konfinamendu garaian, jende asko gelditu zala, lurra behan eta zerua goian, eta jo behar izan zuen korrika eta presaka diru laguntzan eske, eta, egia esan da, organizazioak erantzuteko gaitasuna eduki zuen, bai? Gizarteratze arloarekin jarraituz, etxerik gabeko personentzako alde batera utziko dugu konfinamenduarena, horiek ja nik uste dut askotan hitz egin dugula, baina bai interesgarria da jakitea Abegin da, Hogar del Transeúnte deitzen zena, Intxaurrondon daukagunak, 40 personantzako tokia daukan, gure errekurtsoa, ba, 729 pertsona pasa dira 2020a, urtean zehar. Gaueko badakizue dala, Zorroagan dagoena normalean, afaria, lo egin eta, hombre, aurtengo urtia izan da pixkat berezia, porque bakizue tarte batean izan zen egun osokoa, baina, bueno, normaltasunez han 76 pertsona pasa dira. Eta gero daukagu eguneko etxerik gabekoentzako eguneko zerbitzua, Eztia deitzen duguna, eta 618 pertsona, atenditu dira 2020an, lokalean bertan, daukaten lokal txikitxu horretan, bakizue handitzeko beste proiektu bat daukagula, 30 pertsona kalean eta 60 pertsona espazios comunitarios, normaltasunez erabiltzen ditugun espaziotan. Eztiak ditu hezitzaileak eta hezitzaile hauek ere, uztailetik aurrera 34 menu aritu dira ematen astean behin, baina aste osorako 34 personari. Nik gizarteratzeari buruz bakarrik esan behar dut, eta uste dut oso importantea dela, 2020an lortu genuela legeak udalerri, eta beste erakunde batzuei ere bai, baina udalerri guztioi eskatzen diguna betetzea. Donostia da, momentu honetan Gipuzkoan, Gizarte zerbitzuen legeak eta bere garapenerako zorro dekretuak zehazten dituen plazak betetzen duen udalerri bakarra. Eta hori 2020an lortu dugu. Adineko pertsonak, lehen esan dut, gehien jotzen duena, pues bueno, adineko pertsona diala, etxez etxeko laguntza da guk eta nik esango nuke udalerri guztiok daukagun zerbitzurik importantena, 719 eskaera berri eskaerak, baina gero 589 alta berri izan genuen. Ailegatu gera 2633 pertsona atenditzera, hau da, 1901 etxe bizitzatan sartzen dan eta atenditzen eta arreta ematen duen zerbitzu bat daukagu. Etxez etxeko laguntzarentzako, bueno, 2020an, 10.800.000 euro inbertitu genuen, eta, bueno, horietatik 6.150.000 euro udalak jartzen ditu. Beste kopuruak erabiltzaileek jartzen dute 1.770 inguru, eta diputazioak 2.840.000 inguru jartze dute. Baina udalaren ahalegina handia da. Badakizue, zerbitzu honen bitartez, hau da, daukagun zerbitzurik garrantzitsuena eta oinarrizkoena, jendeak beraien etxean egon ahal izateko, baldintza honetan, esan dezagun. Eta batez ere, arreta personala, zaintza personala, baina baita etxeko zaintzarako ere, beste zerbitzu batzuk ere baditu. Goizaldiak, hau, claro, aurreko datuak emanda, gelditzen da, goizaldiak dira eguneko zentroak zaurgarritasun egoeran dauden pertsonentzako, baina oraindik autonomoak direnak, bai? 29 pertsona atenditu genitun, bolada batean itxita egon zian, gainerakoa zentroak bezala. Eta gero, bueno, aipatu 218 pertsonak, jaso zutela, guk konbenioak ditugu bai Gurutze Gorriarekin, Nagusilanekin eta Adiarekin. Konbenio hitzarmen hauei esker, lortzen duguna da akonpainamentua bakarrik dauden adineko pertsonentzako. Eta berriz esango dut, 218 pertsonak erabili dute edo, bueno, zerbitzu hau. Hemen, parentesien artean, hitz egin behar dugu Lagunkateri buruz. Besterik ez bada gogorarazi, badakizue, hau konfinamendu garaian, gizarte zerbitzuak, lurraldetasun departamentua eta nola ez Lagunkoiak koordinatuta, 17.816 pertsonari deitu genien, pertsona hauek danak ziran 75 urtetik gorakoak eta etxean edo bakarrik bizi ziran edo beste adineko pertsona batekin. Eta, bueno, bakizue askotan hitz egin dugulako honetaz, gehienak oso ondo zeuden, 95%, baina 2128 pertsona detektatu genituen dei horiek, eta deiak bakizue, etxeko funtzionarioek egin zituzten, dei horiek, 2128 pertsonak adierazi zuten zerbait behar zutela eta haiei arreta berezia eman zitzaien. Ez dut esan, baina urtero urtero daukagu, guk elebisitak, bisita lagunkoia deitzen duguna, gizarte zerbitzutan, eta zer da? Bueno, beti gure kezka da ea ailegatzen gean, ailegatu behar geran, gizarte zerbitzuak ailegatzen dian, ailegatu behar diran toki guztietara. Eta orduan, ja orain dela, ez dakit, zortzi, bederatzi bat urte, planteatu zan aukera, eta hasi ziran egiten, bueno, 75 urte, ez, barkatu, 80 urtetik gorako personak, bakarrik bizi direnak, edo beste adineko pertsona batekin, eta guk gizarte zerbitzuetan ezagutzen ez ditugunak, horiekin harremanetan jartzen gea. Elebisiten bidez, pasadan urtean 106 personakin, kontaktatu genuen. Berri ona da gehienak oso ondo daudela, baina beti lortzen da, kaso bat edo beste. Adineko pertsonekin jarraituz, orain arte deskribitu ditudan hauek, inkluso Lagunkate ere, bueno, pues hauek dira iniziatibak jendeak segurtasunez eta, bueno, ongizate maila, en fin, onargarriakin etxean egon daitezen. Baina oso importantea da Adineko pertsonentzako aisialdia eta sozializatzeko aukerak sortzea. Eta hortarako gizarte zerbitzutan dauzkagu, bi programa nagusi. Nagusiena eta ezagunena zaharretxeak. 23 adineko pertsonen elkarte daude hirian, horietatik 21ek egoitza dute, 19 udalaren tokia da, eta badakizue, pasadan urtean, aritu zian, euki zuten geldiune bat, baina aritu zian gaina uztailetik aurrera nahiko normaltasunez, esaten den nahiko, erdian egongo dira, gehienek rekuperatu dituzte beraien jarduerak eta. Eta gero badaukagu, askotan gure departamentuarekin lotzen ez dan, baina gizarte zerbitzuek bultzatzen duen beste programa bat, eta da Plus 55. Plus 55en programaren helburua da, Donostian existitzen diran, jarduera sozial, kultural, kirolezkoak erabiltzeko eta inkluso jarduera berriak proposatzeko, programa bat. Eta programa horren bitartez 5.619 pertsonak parte hartu zuten 458 jarduera diferentetan. Oso animatzen da existitzen den horretan parte hartzera, baina aldi berean, bai Donostia kulturarekin, bai Donostia kirolarekin, antolatzen ere dira, antolatzen dira, eta baita ingurumena sailakin ere. Salto egingo dugu adin txikikoen, bakizue hoi dala gure beste jardueran parte bat. Esan behar dugu berrikuntza urtea izan zala hontan ere, porque San Fermin egune arte, uztailaren 7 arte, gure saila arduratzen zan, gizarte zerbitzuetako saila arduratzen zan, adikzioen prebentzioaz. Baina hain zuzen ere nola aldaketak egon diran normatibak eta Eusko Jaurlaritzan adikzioak osasun arloan sartuta dauden, Donostiako udalean erabaki genuen gauza bera egitea, eta fetxa horretatik aurrera, uztailaren 7tik aurrera, adikzioen prebentzioa, porque hori da udal bati tokatzen zaiona, ingurumenan, osasun sailak eramaten du, udal osasun sailak. Dena den, hainbat lan egin ziren. Ja hasiko gea eta buru belarri aritu gean, azkar detektatzeko eta parte hartzeko programarekin, bai? Bakizue gure oso argi daukagu haurrak direla beste adin tarte batean gaizki dagoen pertsona batek, igual diru laguntza, osea, barkatu, igual, gizarte zerbitzu laguntza eskatuko du, ala ez. Baina, desde luego, haurrek normalean ez daukate gaitasunik beraiek jotzeko, jo behar duten, babestuko duten tokira. Hortarako, aspaldin hasi izan Donostiako udalak, detección e intervención precoz deitzen dugun programan, unitate profesionalekin lan egiten da. Lan egiten da umeekin lan egiten duten profesionalekin, bai, aldez, hasteko trebatzen, eta trebatzen detekziorako, eta gero gainea kaso arinak badira, unidade profesional horietan, horien bitartez, soluzionatzen, esan dezagun, bai? 4 unidade gehiago jarri ditugu martxan. Azpimarratu nahi dut Donostiako, zentro eskolan 88%an gaudela, ambulatorio guztietan, pediatra guztietan, guztiekin, udaltzaingoa, hortxe, baina batez ere, nik uste dut horrek, adierazten duela, urtetik urtera gero eta unidade profesional gehiago daukagu, eta horrek ekartzen du dato gehiago detektatzea. Detektatu genituen 1466, lan egin genuen 1466 kasuekin, batzuk aurreko urtetatik etortzen zianak? Eta gero bai, normalean esan dut, asko eta asko, konpontzen dira unidade hauetan. Eta unidade hauetan daude psikologo espezializatuak edo, langile espezializatuak gehi edo irakaslea edo pediatra edo tokatzen dana. Bale? Baina horretaz aparte zenbait kasutan arreta berezituago bat behar denean baditugu, batetikan babes sozioedukatiboa deitzen duguna, eta horretan 455 haur aritu dira, eta gero eskarmentuan oinarritutako programan bitartez, hor ere gero eta ahalegin handiago egiten ari da, 0-4 urteetako haurrentzako Safe Care izenekoa, 24 familiakin aritu ginen, Incredible Years, 5-8 urte bitarteko 91 pertsona aritu ziran, eta martxan jarri genuen, kapazak izan ginen urte arraro horretan, martxan jartzeko hirugarren programa bat, ABI deitzen dana, batez ere, binkuloa, hori da, txertatu ateatzen zitzaidan. eta bukatzeko, eta ja laburpena egingo dizuet gazteleraz, violentzia matxistaren biktimarentzako, bakizue programa daukagula, departamentuan, kasoak, lehenengo momentuan etor daitezkena, 216 emakumezko atenditu genitun, eta aurreko urtetatik, genituen beste 277 kasu gehiago. Gure lana da oso oso larria danean diputazioa arduratzen da, baina, gure lan askotan izaten da emakume horiekin lan egitea eta aukerak eskaini beraien bizitzari aurre egin ahal izateko. Y entonces, y yo creo que hoy necesitaría agua y todo. Vuelvo, os doy las gracias otra vez, que nunca sobra. Y doy las gracias, a nadie se le escapa que el año 2020 ha sido un año especial para todos y para todas, por supuesto, pero desde luego si ha habido un ámbito, bueno, si ha habido, ha habido más, por supuesto el sanitario, y otro ámbito que a veces se queda porque como, bueno, somos menos, pues se queda un poco así, es el ámbito de los servicios sociales. Las trabajadoras han sido trabajadoras esenciales y no hemos cerrado ningún centro ningún día. Pero yo quiero empezar agradeciendo, en primer lugar, a mis compañeros y compañeras del equipo de gobierno. Ha habido muchos momentos en los que hemos necesitado cualquier cosa de otros departamentos, siempre han estado ahí. Veo aquí a la trabajadora de Donostia TIC, sin ellos tampoco, por ejemplo, hubiera sido posible nada, pero agradeciendo a la gente de mi equipo, o sea, del gobierno. ¿No es esa chica de ahí de Donostia TIC? Ah, no, pues entonces nada. Ah, del medio. Bueno, pues yo te he convertido en trabajadora municipal. No, es que se nos olvidan la labor de los y las informáticas. Pero bueno, si no pierdo el hilo, que yo me voy muy fácil. Por supuesto, como no, el concejal de Hacienda y el alcalde. Nosotros hemos notado sobre todo algo que es muy importante, confianza y apoyo en los momentos más duros. Y por supuesto, y como no, bueno, por supuesto, muchísimas gracias, pero muchísimas gracias a todo el equipo que conforman los servicios sociales, a todas las trabajadoras, la mayoría son mujeres, aunque Gary Agote, el director, no, pero bueno, son 116 personas. Yo sabía que teníamos un equipazo de lujo, digo teníamos porque lo tenemos como todos y todas las donostiarras, pero lo han dado todo. Han sido momentos muy duros, pero han estado al pie del cañón y gracias a ellos hemos podido seguir trabajando y poder hacer lo que os voy a contar ahora. Que venimos a los datos. Se han atendido a 16.094 familias, lo que supone un 7,31% más que el 2019, de las cuales 3.940 acudieron por primera vez a los servicios sociales. Bueno, yo voy a decir familia, pero en realidad son unidades convivenciales. Es la manera de hablar de los servicios sociales, unidades convivenciales. Esto supone también un aumento del 2% de las unidades o de las familias que acudieron por primera vez, respecto siempre los datos del año anterior, a los servicios sociales. Sin embargo, si nos fijamos en el número de recursos o servicios tramitados, vemos que han descendido un 8,2%. Fueron 17.174 los recursos tramitados, pero es un descenso respecto a los del año 2019. ¿Por qué? Bueno, porque el mayor número de personas que se atienden en servicios sociales es las personas mayores de 65 años, ¿eh? Ese es el grueso, y además por mucho. ¿Qué ha ocurrido durante el 2020? Pues que durante una temporada bastante larga todos aquellos servicios que son competencia de Diputación, pero ya sabéis que aunque luego le competa a Diputación, a la hora de solicitarlo y tramitarlo, siempre hay que acudir a un servicio social de base, es decir, a un servicio social municipal, bueno, pues estuvieron bloqueados, tanto las residencias de ancianos como los centros de día, como incluso las mismas valoraciones de la dependencia. Yo creo que se han hecho siempre, ha habido algún, pero bueno, se puede decir que estaban bloqueadas, con lo que esto nos ha supuesto una reducción del 8%, como os he dicho, en lo que han sido recursos tramitados. Sin embargo, si acudimos al ámbito de la inclusión social, sobre todo a las ayudas económicas, pues ahí lo que vemos es que han tenido un aumento importante, ¿eh? Fueron 3.008 familias o unidades las que han recibido AES, ayudas de emergencia social, es decir, un 20% más que el año anterior. Ha supuesto 3,2 millones de euros, un 31% más que el año anterior. Vuelvo a repetir que son unas ayudas que dependen, o sea, que vienen del Gobierno vasco, de Lanbide, pero que se tramitan en los servicios sociales, eso por un lado, y además, en virtud al compromiso del equipo de gobierno, toda aquella persona, mila esker, toda aquella persona, toda aquella unidad, toda aquella familia que cumple los requisitos para cobrar AES, las recibe. Eso supone que todos los años el Ayuntamiento de Donostia complementa la cantidad que llega al Gobierno vasco. Por dar algún dato más, el 51,58, casi el 52% de las AES recibidas han sido para poder hacer frente a... Tori. Han sido para poder hacer frente a los gastos de vivienda, diferentes gastos de vivienda, el 30,26% a la energía, los gastos de energía, y un 12% a los gastos de alimentación. Y quiero señalar que por primera vez en 2020, digo por primera vez porque en el 2021 también, se están dando AES para la alimentación. Este era un concepto que no se contemplaba hasta el 2020. Pero luego también tenemos las ayudas, bueno, se llaman las ayudas municipales, las APTC, ayudas al plan de trabajo compartido, que se les llama así. Estas son unas ayudas municipales también para familias que no terminan de, o sea, que no cumplen los requisitos de AES, vamos a decirlo, y han sido 812 familias las que han recibido, han resultado, bueno, familias o personas, es decir, un aumento del 38%, y una cantidad también que subió un 29%, 696.000 euros. Volvemos a observar que la mayor parte de los, el porcentaje mayor de los gastos, el 44,27%, ha sido para vivienda y para energía también un porcentaje importante, 32,35%. Por completar un poquito la fotografía de las AES, decir que el 70% de las personas ya que las reciben son mujeres y el 30% hombres, y que la franja de edad en la que más han recibido es la de 45 a 65 años, un 33%, pero si sumamos las franjas de edad de 25 años, 45 y 46 a 64, es decir, de 25, vemos que el 65% de las familias perceptoras de AES están ahí. Eso quiere decir que ha habido un rejuvenecimiento en las familias o las personas que han recibido, y esto corrobora algo que ya intuíamos, porque bueno, ha habido cantidad de familias que se han quedado sin nada. Siguiendo un poco con la inclusión social, pero volviendo ya a la cara más cruda de la misma, las personas sin hogar, no voy a entrar en los datos del confinamiento, sí decir que en Abegi Etxea han estado 729 personas, en Gaueko 76 personas, Eztia, que es el sistema que tenemos, bueno, el centro de día para personas sin hogar, se han atendido a 618 personas en el local, 30 en calle y 60 en espacios comunitarios. Y los educadores de Eztia han repartido desde julio, 34 menús, bueno, 34 personas les repartían una vez a la semana el menú para toda la semana. Venimos a las personas mayores, que, como he dicho, es el colectivo que más atendemos, el servicio de ayuda domiciliaria, que es también el recurso, el servicio más importante de los servicios sociales municipales, pues tuvimos 599 altas nuevas, lo que suponen 2.633 personas atendidas en un total de 1.901 domicilios y una inversión de 10,8 millones, de las que 6,5, 6,15, o sea, 6.150.000 son las aportadas por el ayuntamiento. Teleasistencia, 1.169 personas nuevas, ¿eh? En Goizaldia, que es el centro de día para las personas en fragilidad, 39. Y luego también 218 personas que se beneficiaron del convenio que tenemos con Cruz Roja Nagusilan Idía, que es fundamentalmente para acompañarles y que no se sientan solos. Seguimos también con, bueno, las opciones de ocio para las personas mayores. Hemos seguido apoyando a las 23 asociaciones de personas jubiladas, 21 centros hogares del jubilado y el Plus 55, que es un programa que persigue la participación activa de las personas mayores, pues ya en aquellos equipamientos comunitarios, que existen, han sido 5.619 las personas que han participado en 498 actividades. Y para terminar con las personas mayores, recordar lo que fue Lagunkate en el periodo del confinamiento, 17.816 llamadas a personas mayores de 65 años solas o acompañadas de otra persona mayor, que sí que es verdad que nos permitieron detectar 2.128 personas que necesitaban algún servicio de los servicios sociales. Con los menores, sabéis, lo primero que he dicho es que hay una parte que hasta el 7 de julio llevábamos desde servicios sociales, pero que se ha pasado a salud, que es todo lo que tiene que ver con prevención de adicciones y lo que la detección e intervención precoz, que es un servicio del que creo que la ciudad se tiene que sentir orgullosa. Se ha aumentado con 4 unidades profesionales más. El objetivo es trabajar con aquellas personas profesionales que están trabajando directamente con niños y niñas. En estos momentos el despliegue llega al 88% de los centros escolares públicos y concertados de la ciudad. Se trata, por un lado, de preparar a los y las profesionales para que detecten casos de posible desprotección y también para una intervención precoz, como dice el nombre. Se conforman unas unidades pequeñas. Claro, al haber habido 4 unidades más, pues sí que hemos detectado, 1.266 casos, algunos de ellos que venían de años anteriores. Luego, lo que es la intervención, pues seguimos con el apoyo socioeducativo, 455 menores, y luego la apuesta importante de esta ciudad por los programas basados en la evidencia, que además de los que ya venían de los años anteriores, Safe Care e Incredible Years, pues hemos puesto un nuevo programa en marcha, que es el AVI. Y para terminar con las víctimas de violencia machista, pues por desgracia tenemos que seguir hablando de nuevos casos, 216 mujeres más atendidas en 2020, pero se suman a las 277 con las que se están trabajando. Quiero recordar que desde los servicios de mujer municipales se atienden a los casos leves y moderados, que los casos más graves son atendidos por Diputación, pero que sí que se hace un trabajo, pues, de reconstrucción, de ayuda a esa persona a poder enfocar y mirar cara a cara a su futuro y a su presente y su futuro, prestándole las ayudas que se necesiten. Y yo ya me callo y bebo un poco de agua. Si queréis alguna pregunta, pues aquí estamos. Imagino el contacto con estas 2.128 personas con las que se tuvo relación a raíz de Lagunkate, no sé si ha seguido o ya se ha cortado, y si ese programa de alguna manera puede ayudar un poco a los servicios sociales de cara al futuro, ¿no? Porque era algo muy novedoso contactar con personas que por su edad tenían menos posibilidades, menos autonomía. ¿Eso de alguna manera se puede recuperar para el futuro, para otros programas? Y si se mantiene o ya no se mantiene ese contacto. El contacto se mantiene. Una vez que una persona mayor, que es las que hablábamos, ya tiene un recurso, será un recurso de servicio de ayuda domiciliaria, una telealarma, normalmente se suele mantener. Yo no diría, ha sido no novedoso, en realidad esto viene de algo que ya veníamos haciendo. La idea, algo que en castellano no he dicho, las elevisitas, las visitas lagunkoiak o visitas amigables. O sea, desde el departamento, a ver, la red sociosanitaria, hay cantidad de personas mayores que acuden a los centros de servicios de base precisamente porque es el médico el que se lo aconseja o desde el médico se pone en contacto con la trabajadora social. O sea, eso ya sé, pero aún así la pregunta siempre es, ¿llegamos a todos y todas? Siempre es, bueno, entonces, de ahí la iniciativa de ponernos en contacto antes con personas mayores de 85 años que vivían solas o acompañadas de otra persona mayor, ahora personas de más de 80 años que viven solas o acompañadas de una persona mayor y ver si necesitan algo. El año pasado fueron 106 personas y bueno, es una de las maneras de... Otra de las formas, otra de las antenas que tenemos son los hogares del jubilado mismamente. Los servicios de peluquería, de podología, parece que no, pero son también una fuente de información importante. Quiero dejar bien claro que una persona que no quiera ser ayudada es imposible de ayudar. Digo porque todos conocemos y también muchas veces vecinos, vecinas, avisan, familiares. O sea, los recursos, los centros de servicio, los servicios sociales tenemos una cartera de recursos. Intentamos llegar a todos y todas, pero cuando alguien que no tiene por orden judicial, esos son otros casos, pero son los menos, no hay ayuda que valga. ¿Mm? Ahora me diréis lo de todos los años, jo, es tan largo que poco a poco ya iremos, pero no lo vamos a hacer.